Kaixo eta ongitorri jakindunera. Gaur, isotopoi buruzko bideo bat ikusiko dugu. Lehenengo eta behin jakin behar dugu zain den isotopo bat. Isotopo bat, numero atomiko berdin, baina numero atomiko ezberdin dituzten atomo berbera da. Hau da, adibidez kasu honetan, daukagu bi kloroatomo, baina bere zenbaki atomikoa berbera dela, 17, baina zenbaki masikoa aldatzen da. Kasu honetan 35 da, eta kasu honetan 37. Zer esan nahi du honek? Gogoratzen baduzu beste bideo batean ikusi genuen bezala, zenbaki atomikoa protoi kopuroa adierazten digu. Orduan, kasu honetan, protoi kopurua berdina da, zeren eta protoi kopurua aldatzen badugu, atomo ezberdin batez, atomo ezberdin bat daukagu. Eta, orduan zer esan nahi du zenbaki masikoa aldatzea? Badakigu, zenbaki masikoa protoi eta neutroi kopurua direla. Orduan, protoiak konstante mantentzen badira, aldatzen den gauza bakarra, izango dira neutroiak. Orduan, nola kalkulatzen dugu atomo baten masa? Zeren eta kasu honetan 35 da, eta kasu honetan 37. Hori kalkulatzeko egiten dena da batez besteko masa bat kalkulatzen da. Eta hori egiteko isotopo bakoitzaren ugaretizena kontuan hartu behar dugu. Formula hau jarraituz. Hau da, atomoaren masa atomikoa izango da lehenengo isotopoaren masa, bider bere ugaretizena, gehi bigarren isotopoaren masa, bider bere ugaretizena, eta horrela kasu honetan bakarrik bi isotopo dira, baina izan aldira 3, 4 ala gehiago. Eta guztia, zati 100 egin behar dugu. Adibidez, kasu honetan, kloroaren masa kalkulatzeko egin behar dugu. Kloroaren masa izango da, lehenengo isotoparen masa, hau da, 35, bider bere ugaritasuna, hau da, 176, gehi 37, zeren eta hori da, bigarren isotoparen masa, bider bere ugaritasuna, hau da, 124, eta guztia, zati 100 egin behar dugu. Hau, kalkulagailean ipintzen baduzue, kloroaren masa atomikoa, 35,58 dela geratzen da. Hau, gramo mol bakoitzeko. Eta horrela, kalkulatzen da isotopoak dituen atomo baten masa molekularra. Hau izan da dena, eskerrik asko ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.